bagoazen aurrera, venga, sartu, eh? Koka zaitezten mendik, eta azalduko dugu kuadronen ezaugarria. Bueno, El Pradoko museoan gaude, eta museo honetan oso famatua den kuadroa da maiatzaren iruko fusilamendua. Garaio honetan, Espainiako independentzia gerran hasi zen. 1808an. Nor daki kuadro honen inguruko historia? Nik daki. Independentzia gerraren markoaren barruan ulertu beharko markola nau, eta 1814ko otsailean frantziarrak jadanik garaituta zeuden, eta goiak obra egiteko proposamena aurkeztu zuen. Orduan, Espainiaren ekintza heroikoak erakusteko eta goraipatzeko erabili zuen margolan nau. Eta goiaren ideologia liberala medio Frantziari iraultzaren eraginez, Frantziara jasan zituzten aldaketak Espainian ere emango zirenean itxaropena izan arren, goia Espainian arrotasun duta sentiara zuen. Primeran, bai ikasle azkarrak zarete. Eta gainera ere pintura hau pintura historiako obrari garrantzitsuen bat da. Gerrak ekarri zituen zentzugabekeria, goiak irudikatu egin nahi zituen, eta ikusi aldu zuenez, frantziar militarrek despertsonalitatuta ateratzen dira, zen eta bere aurpegiak ezin ditugu ikusi, eta denak era berberan jokatuta daude. Baina gero, Espainiar patriotkak individualizatuta alteratzen dira, eta pertsonai nagusia Kristo bat bezala irudikatu egin zuten, eta ere gerra unibertsala irudikatzen da, eta garai edo herri edo txeginako balio du irudikapena. Erreparatzen badiozue komposizioari bi ardatz diagonal agertzen direla konturatu zarete, ez da? Baina goiak ez ditu lerraren gradazio legeak errespetatzen. Marrazkia ia desagertzen da. Gorputza eta aukerdiak desagertzeko joberan ageri dira ia teknika espresionista erabidez. Eta pintxerikadak luzea eta orban handikoa da. Nik, baina gehiago dakizu. Baina igual ez dakizuena, bada pintorean goiak baztertu zuela kuadro honetan alde heroikoa eta batez ere sufrimentua adierazien zuen. Hori ez benekia. Pertsone garrantzitsua naizen ez argiagoa ateratzen naiz. Autorea dramatismoa adierazteko tenebrismo teknika erabili dugu. Eta fondo ilunean ikusi aldugu argi bakarra dagoela. Estoy muerta, pero que hay que unas cortinas. Mire, sabrien horria beriziki atxematen da. Esenaren indarkeria adierazi. Tono ilunak nagusitzen dira, okrea, beltza eta grisa. Eta kontraste handia sortzen da zuria eta gorriarekin. Musikari, asmatzaile, ingenieroa, eskultorea eta margolaria naiz. Nire laguna, Andrea de Berrotxio, nire maizoa izan zen, eta bere kuadro batzuk amaitzen utzi zidan. Kuadro honek azken afaria da, eta 1895-tik 1897-ra margotu nuen. Temple teknika erabili nuen, eta fresko teknika baita. Leonardo, kuadroaren komposizioa markatzeko nire gorputza ardatz bezala erabili zuen. Nire figura, espazio zentralaren forma piramidala osatzen du. Ikusten duzuenez, goitik izolatuta dago eta argia leioaren kontra jaten da eta berriro nire gorputza markatzen du. Alboetan, apostuluak ditut, hiru pertsonaiako bitaldeetan, ezkerrekoak atzera joaten dira eta eskuinekoak aurrera.
eta kolorearen aldetik tonu terrosoak erabili zituen, ikusten duzuenez, eta kuadroaren analisia oso zaila da, kontserbazioa oso txarra delako, esfumatu teknika erabili nuen eta. Bai, esfumatu teknika erabili zuen, zen eta nire azala zirrikituta dago, eta babergina bat ezin du horrela azala izan. Hiru dimentsioko espazioa lortzeko hiru forma erabili zituen. Alde batetik, paretetan eta tapizetan, zaharreko ies lerroak eta kasetoiak sortzen dituzte. Han, aireko perspektiba erabili zuen. Eta bestaldetik, perspektiba lineala dago, hau da, zenbat eta urrunago egon, orduan eta txikiago, ikusiko dituzu gauzak. Kuadroan, traizioaren gaia oinarria da, baina bigarren planoan utzi zuen. Adibidez, Judas irudikatu zuen mailaren izkina batean. Orduan, apustuluen erreakzio psikologiko desberdinetan zentratu zen. Ez arete konturatu, baina kuadronetan hiru sekretu daude. Lehenekoa, bertan korapilo bat dago eta hori irudikatzen du emakumea bat dagoela mahai gainean, baita nire firma zen. Beste aldetik, Platon irudikatu nuen asko maite nuelako matematikak eta zientziak. Eta beste sekretu bat, 2011 arte, ume bat, da, 2011 urtean, ume bat izan genituen, Kristo eta biok. Amaitzeko nire kuadroa erkusi nahi badu zen Milanen dago Santa Maria de la Gracia komentuan. Espero duet zuek bizitatzea. Atenasko eskola du izena, Rafael Sanxok margotu zuen 1510-1512 urtean artean. Vatikanoko signaturaren egonaldian kokatuta dago, gai filosofikoa adierazten. Kaixo denoi, Atenasko eskolan gaude, fresko bat gara, hau da horma batean ipin eta gaude. Vatikanoko gela batean gaude, hau da Rafael Sanxok margotu gintua. Hemen sartuta 500 urte dara magu, pero ez da nortzezko eskuna rosa, bueno, zoa algunos. Hala ere, bizkarreko mina daukat eta oso nekagarria dela esan dezaket. Ezin gara mugitu, jende asko etortzen delako bizitatxera. Margolan honek produziorik ezagunenetariko bat da. Ikusleak signaturaren egonaldian, ikusten gaituztenean, pertsonaien mugimendua altematzen dute eta kompozizioa gaindiezin amireztu. Guk filosofia simbolizatzen dugu, hemen filosofo kanzko gaudelako. Hor ezkerraldean zenondelea dago, bero inarri filosofo zinkikoen morala da, eta beraldean epikuro da, eta bizitzaren plazerra bilatzen ari. Kaizo, nire akrito naiz. Mirad un poco inteligente boezio, kanta kopianda Pitágoras, aquel que nos arruina con las matemáticas. Que si, porque nos al cuadrado. Así pues, también está Hipatia, que va de subidita porque se ha hecho famosa al aparecer en una película. Y luego está el otro, Sócrates, que va diciendo que solo sabe que no sabe nada. Y en el medio, chupando cámara, está Platón y Aristóteles. Como veis, Diógenes, el que está tirado en las escaleras, siempre está dando en una lata con que está enfermo. Una vez iba por la calle y le pregunté que a ver qué decía, y me dijo que iba a tirar la basura a su casa. Ya veis cómo está el pobre. Y luego está Euclides, que está aquí al lado, que es el que nos enseña la geometría con las nuevas tecnologías. Heráclito y yo pensamos totalmente diferente en el ámbito filosófico. De vez en cuando se le suelta algún pedo que yo me voy a quedar con el cuello torcido de tanto mirar para atrás. Pero bueno, yo soy Parmenides y soy un gran filósofo. Capitana la tropa aragonesa.
Afalo, Pierpon Rubens Naiz. Mila bosteun irurogeita amazazpiko ekainaren hogeita zazpian jaio nintzen Alemania. Eskola flandestarraren margolari barroko bezala jarduten naiz. Gustuko ditut neska haragitsuak, nire margotzeko era dinamikoa eta koloretsua baita. Mitologiaren inguruko gaiak margotzen ditut gehien, erlijioarekin eta historiarekin zerikusia duten zenbait lan ere baditu. Ospetsua ere banaiz, paisaiak, erretratuak, liburuetako ilustrazioak eta tapizei esker. Lan egin dut ere Felipe IV-arentzat. Nire obra garrantzitsuenak horrengoak dira, Venus eta Cupido, errege magoen adorazioa, Susana Tantxoak, Biku Melo egiten, baina dudarik gabe nire kuadro maitagarriena Hiru Graziak dira. Ta zer esan Hiru Graziei buruz, hobetu ulertzeko haiek azalduko dizuete. Rubensek 1626an margotu ginduen, nia gaia ditzen naiz, dotorea sofistikatua eta edertasuna irudikatzen dut, nire aizpen artean adimentsuenena naiz, eta ba, artearen gaitasuna dut. Nire opozine naiz, plazerraren irudikapena. Rubensek zentsuan margotu zidan, nire eskuan maskara irrifarretsu bat daramat, eta esaten dutenez nire aizpen artean araiena. Kaizo, nitalia naiz, maitekorra, apala eta zentzuduna. Teatroaren musa naiz, konkretuki komedia estiloan. Nire aizpa bezala eskuan maskara bat darama. Esaten dutenez begirada burlaria eta gazte irriparrea naiz. Ilea beti bihurrika dugu, dantzaren lehu. Festa, dantza eta jarduera atsegin guztietan gaude beti. Jainkoak posten ditugu eta jakinduria inspiratzen dugu ere. Noizbehinka, satiro itxusienekin elkartzen gara horrela probatzeko ezin dela pertsonak bere itxuragatik epaitu. Eta aurpegiaren akatzak arima on batekin zuzendu algirela. Velázquezek 1646an egindako margolana da. Gaur egun Madrilgo El Prado Museoan dagoena. Olioteknikaz eginda dago, mehize gainean. Gelan dagoeneko lau ordu egon gara, gutxienez. Zorienez erretratua amaitzen ari dela dirudi, infanta aspertzen ari da, emakume nano hori hemen egon arren. Okay. Nire izena Maria Agustina Sarmiento de Sotomayor da, eta Margarita Infantaren menina naiz. Horrek esan nahi du noble familia batetik natorrela gorteko kargu altuenei zerbitzatzeko, kasu horretan infantari. Egarri naiz. Ni Margarita Infanta naiz, Velázquezen izarra. Bere kuadroetan protagonista naiz gehienetan, baina kasu honetan ez naute nire margosten baiziketan nire gurasoei. Izpiloan ere ikus ditzaket, deiabi bat izaten ari naiz. Esan dut horrelakorik ikusi beste atelan batetan? Kaizo, Isabel de Velasco kondesa naiz, eta menina bat naiz. Ez dut ulertzen zergatik nire kondesa alaba bat naiz infantari zerbitzatu behar dudan. Eta gainera ezin dugu mugitu zuen Velázquez obsesio bat dauka astroekin. Kaizo, ni Mari Barbola naiz. Velázquezek kokoteraino gaude. Beti egiten ditu gure aurpegiak oso biribilak galletita de irulien izango balitz bezala. Beti, ez dakigu zergatik. Duela urte batzuk sartu nahi izan zuen, baina gu boikoteatu egin genuen. Eta ezin zuen izan sartu, baina geroago zoritxarriz sartu egin zen. Selfie bat.